Eusko Jaularitzaren kasa eta gunea zerbitzuak, euskal gizartean zerbide digitala sustatzeko eta errazteko asmoz, etengabe berritzen eta egokitzen ditu herritarrei eskaintzen dizkien zerbitzuak. Zerbitzu horiek gure 400.000 erabiltzaile baino gehiagori eskaintzen dizkiegu, bai euskal geografian kokatutako 270 zentrotik gorako kasa eta gunea sarearen bidez, bai gure web gunearen bidez. Zerbitzuen etengabeko hobekuntza horrek, kasa eta guneako erabiltzaileen beharrak eta itxaropenak asetzen dituela ziurtatzeko, haien ahotza entzutea dugu onena. Haien ideiak, iradokizunak eta beharrak hainbat bidetatik iristen zaizkigu. Hala, besteak beste, azken hilabete hauetan tailer batzuk egin ditugu erabiltzaileekin hiru euskal hiriburuetan. Eta lehen saioetan izandako harrera ona eta ekarpenak ikusita 2015ean berriro egingo dugu. Kasa eta gunea sarearen erabiltzaile mota desberdinak ahalbe zein ongi ordezkatzeko, adin, genero, okupazio eta ezagutza teknologiko desberdinak dituzten 30 erabiltzaile gonbidatu ditugu parte hartzera. Horrera, kasa eta guneak eskain ditzazkeen zerbitzuei buruzko gehiengoen eskaerak eta itxaropenak jaso ahal izango ditugu, gure zerbitzuen karta gure erabiltzaileen eskaeretara egokitzeko. Bereiziki, aurrez aurreko prestakuntzan zerbitzuan, udalerri bakoitzeko kasetagunea zentroetan eta kaseta learning plataformaren bidezko online prestakuntza zerbitzuan. Tailerretan, kasetagunearen zerbitzuen kartan gaur egun jasota dauden konpromisoen berri eman genuen. Bertatik bertara jakiteko ea kasetaguneak ematen duen zerbitzuaren kalitateari lotutako konpromiso horiek erabiltzaileak espero bezalakoak diren. Besteak beste, egin daitezkeen ikastaroen kopuruari, webgunean dagoen informazioaren kalitateari eta zentroko langileek emandako zerbitzuaren kalitateari dagokienez. Egungo konpromisoekiko gogobetetzen maila jaso ondoren, joan den urtean erabiltzaileak helarazi zizkiguten eskaerak aurkeztu genituen. Une honetan kasetaguneako langileak eskaera horiek martxan jartzen ari dira. Tartean, besteak beste, prestakuntza zerbitzua oso erabilia den zentroetan ordutegia zabaltzea, zentroetan zerbitzu beha emateko eskanerrak eta proiektorak edukitzea, eta prestakuntza plan baten bidez prestakuntza eskaintza egokitzea, ikasle mota eta premia kontutan hartuta prestakuntza ibilbide desberdinak eskainiz. Tailerrak amaitzean, parte hartzaileei beste eskaera batzuk egiteko aukera eman genien. Eta gaur egun aztertzen ari gara horiek martxan jarri ote daitezkeen, etorkizunean, kasa eta guneako zerbitzuak hobetzeari begira. Eskerrak ematen dizkizuegu parte hartzaile guztiei egindako ekarpenengatik, eta espero dugu, kasa eta guneatik jasoko duzuen zerbitzuen eskaintza berrian zuen itxaropenak jasota egotea.